goizeko 6 arte. Hala ere gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon, asteazkena da eta horreguneko lerroburua. Euskal Herriko 126 idazle eta editorek adierazpen labur bat plazaratu dute eman bakea izenburupean Mikel Albizuri babesa adierazteko. Azaroaren bukaeran Auzitegi Nazional Espainiarrak Gregorio Ordoñezen hilketagatik auzipetu zuen eta horren ondotik erabaki zuten Albizuren lagunek agiria kaleratzea. Jakin genuen, Espainiako Audientzia Nazionalak Mikel Antza auzipetu zuela, Gregorio Ordoñezen hilketarekin zerikusia zuelakoan. 2 urteko kondena betea dauka Frantzian. Orain, Espainian berriro ere zigortu nahi dute, Frantzian bete duen zigorraren arrazoi berdintsuengatik inolako froga materialik gabe. Euskal Herrian askatasuna eta bakea behar ditugu. Ia 3 urte dira Mikel gure artean dagoela, bere sorkuntza libreki eskainiz. Idazki hau sinatzen dugunok, gure artean jarrai dezan nahi dugu. Agurtzanen Txaurraga, Alain Agirre, Alberto Bareandearan, Alex Gurrutxaga, Ameltza Arzalluz, Ander Lipus, Andoni Egaña, Andoni Tolosa, Ane Lavaca, Antonio Casado da Rocha, Antxon Luku, Ariz Mutiozabal, Arrate Egaña, Arrate Mardaras, Asel Uzarra. Bestetik, Giza Eskubideen Europako Auzitegiak beste zigor bat jarri dio Espainiari Euskal Herritar baten giza eskubideak urratzeagatik, baina ez zehazki orain arte bezalakoa. Oraingo honetan, Xabier Atristain Gorozabel Euskal presoaren kasuagatik jarri diote zigorra 2010ean atzilotu eta inkomunikatu zutenean abokatu bat aukeratzen ez usteagatik. Horren bidez, prozesu justu eta ekitatezko bat izatea eragozteagatik sententziak espresuke aipatzen du inkomunikazioa. Hala, aurrekari oso garrantzitsua izan daiteke eta aztertzen ari dira norainokoa izan daitekeenaren eragina. Izan ere, Atristain bezala Euskal preso gehiago daude kartzelan inkomunikazio garaian egindako adierazpenen ondorioz. Epaiez ere, Giza Eskubideen Europako Auzitegiak ez ditu tramitera onartu Altsasuko gazteek Espainiako estatuko epaiketan ikusitako urraketen inguruan jarritako demandak. Horietako batek, Iñaki Abadek zehatz-mehatz, sare sozialen bidez jakitera eman duenez. Inpartzialtasunik eza, bidezko prozesurik eza, eta auzipetuei ezarri zitzaizkien zigorren neurrigabekeria salatu zuten gazteen abokatuek. Eta Euskal presoekin bueltan, dirua biltzeko kanpaina bat abiatu dute biharnaz dokumentala osatzeko, izan ere otsailaren 7an ezarrita dago Iratxe Zorzabalen epaiketaren data Madrilen. Berak 2001 urtean Guardia Zibilaren eskutik jasotako tortura latzek ezaugarrituko dute saioa, gutxienez 7.000 euro bildu nahi dituzte. Ilunda, hor merezitasuna sentitzen dut gorputzean, larrua zerrean barna. Zure indarra sentitzen dut negan, baina baita zure itoaldi lastura eta oinazea ere. Biluzu zintuzten, biluzu minduten, jipoitu zintuzten, jipoitu minduten. Infernua biziarazi zizuten. Erlijio kondairan kerretan soilik existitzen zela uste nuen infernu ezagutu nuen nik. Bestaldetik, lan gatazkei helduta, grebara deitu dute Labek eta Elak Bizkaiko zaharretzeetan otsailaren 8 abenduaren 14an ere egin zuten greba, baina egoerak okerrera egin duela ohartarazi dute sindikatuek.
Grebara deitu dute Bizkaiko zahar-etxeetan labek eta elak otsailaren 8irako. Agerraldia egin dute sindikatuek bakoitzak bere egoitzan, eta Bizkaiko egoitza pribatuetako egoerak jasanezina izaten jarraitzen duela ohartarazi du Ane Eskonderiaz labeko kideak. Bizkaiko egoitza pribatuetako egoerak jasanezina izaten jarraitzen du. Zaintza lanen privatizazioak miseria baino ez dakarkie langileei eta egoilariei. Egoerak gainera okerrera egin duela nabarmendu du labeko kideak, zehazki batzuk etekin ekonomikoa lortzen duten bitartean. Zaintza lanak negozio bat dira. Enpresek irabazi egiten dute erabiltzaile plaza berri bakoitzarekin. Eta Aldundia da gurpil horren arduraduna. Hotz, gutxi batzuk aberasten diren bitartean, 5.000 behargin baino gehiago prekarizatu eta esplotatuak direla. Hitzarmena berritu behar dela aldarrikatu dute labek eta elak, baina Eskondriazek deitoratu du negoziazio maila blokeatuta dagoela. Hitzarmen kolektiboaren negoziazio maila blokeatuta jarraitzen du patronalaren aldetik. Eta Bizkaiko Aldundiak desagertuta jarraitzen du gatazka honetan. Lan baldintzak sektore publikoko langileekin parekatzea beharrezkoa eta premiazkoa dela azpimarratu dute. Lan berdinagatik lan baldintza berbera izan behar dutela azaldu du Eskondriazek. Gure ustez, gaur egun lantokietatik eta kaleetatik defendatu behar ditugu gure lan eta bizi eskubideak. Gure lan baldintzak sektore publikoko langileekin parekatzea beharrezkoa eta premiazkoa da. Lan beragatik lan baldintza berdinak exigitzen ditugu. Elak zaintzaren inguruko funtsezko puntuak negoziatu eta adostea exigitu du. Profesionalak lehen egunetik ordezkatzea, lanaldi osoko kontratazioa eta soldata zein lan baldintzak gufurekin parekatzea besteak beste. Labek ratio gizatierragoak ere eskatzen ditu. Horrezagatik guztiagatik zaintza eredua errotik aldatzeko eta patronalek, Bizkaiko Foru Aldundiak eta lan sailak erabakiak har ditzaten eskatzeko greba eguna deitu dute elak eta labek otsailaren 8an Bizkaiko zahar-etxeetan. Ordea, Esteilaz sindikatuak hezkuntza ez dago salgai txostena aurkeztu egin du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza sistemaren ezaugarriak eta bilakaera aztertzen dituenak egin duten ikerketak besteak beste. Ondorioztatu egin du Eusko Jaurlaritzak ez duela eskola publikoa behar bezala zaintzen bada. Aiera de Urreta lankideak Ainhoa Astigarraga Asteiaseko kidearekin hitz egin du eta ikerketaren ondorioak azaldu ez ezik dituzten aldarripen nagusien berri ere eman dio. Esteila sindikatuak hezkuntza ez dago salgai txostena aurkeztu du. Azken urteetan egindako ikerketaren emaitza alegia. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza sistemaren ezaugarriak eta bilakaera aztertzen ditu. Ikerketak ondoriarria duela azaldu du Ainhoa Astigarraga Esteilaseko kideak. Hotz, lakoak ez duela eskola publikoa behar bezala zaintzen. Gaur egun daukagun euskal hezkuntza sistema dualau oso desorekatua dagoela eta Eusko Jaurlaritzak gure ustetan behintzat bere erantzukizun zuzenekoa den eskola publikoa ez duela behar bezala zaintzen eta lehenesten. Kudeaktu besterik ez du egiten. Era berean Esteilasek egindako ikerketaren arabera, ikastetxe pribatuek aldeko tratua jasotzen dute. Izan ere, ikastetxe pribatu batean, ikasgela bat ituntzeko prozesu bati jarraitu behar zaio. Hala ere, Astigarragak azaldu duenez, iruzur eta irregulartasunak atzeman dituzte prozeduretan. Prozesu guzti horretan, irregulartasun mota ezberdinak topatu ditugula. Eta irregulartasun horien adibideak ere eman ditu. Adibidez, behar ez direnean, gelak ituntzen direla. Ari gara, nola erabaki arbitrario batzuen bitartez ez benetan behar direlako, eta behar ez diren gelak itundu egiten dira askotan. Horiek horrela, sindikatuaren ustez sistema birpentsatzeko aukera ireki da hezkuntza legearekin. Behar duguna da eskola publikoa, hezkuntza sistema publikoa, euskal hezkuntza sistemaren ardatz jarri eta poliki-poliki lehenetsi. Eta horregatik, erabakiak hartzeko unerik egokiena dela azpimarratu du sindikatuak, zehazki hezkuntza publikoa sendotzeko norabidean.
Gipuzkoara salto eginda, Atzotik aurrera, Beasain eta Bergara batzen dituen A6-6 autobidetik igarotzerakoan, ordaindu egin beharko da. Inguruko herrietan bizi diren lagun asko, bidezaria ezartzearen aurka mobilizatu dira azken hilabeteotan. Abian da Beasain eta Bergara arteko A6-36 autobideko ordainlekua. Milaka pertsonari eragingo die, izan ere egunero 9.000 ibilgailu inguru igarotzen dira errepide horretatik. Eta bidesaria ordaindu beharko dute tarte hori zeharkatzen duten guztiek. Motorzaleak izango dira salbuespen bakarra. Ordainketa Beasainen Ezkio itsason eta deskargan bertan jarritako arku sistema baten bidez egingo da. Erabiltzaileek ez dute geratu beharko eta sistema elektroniko batek identifikatuko du ibilgailua. Hemendik aurrera beraz, denek motorre salbu 2,53 eta 5,15 euro hartan ordaindu beharko dituzte. Hona hemen A6-36 errepideko tarifak. Abiatu sistema dutenen kasuan deskontuak izango dituzte. Deskontu ez gain, gehienez 33 euroko gastu topea ezartzen du Gipuzkoako autobideetan. Abiatu sisteman izena eman da ez daudenek kontu korronte bat eta autoaren matrikula eman beharko dizkiote Gipuzkoako Foru Aldundiari ordainketa bideratzeko. Aldundiak urtarrilaren 30 arte eutxiko die horren berri emateko ezarritako guneei. Y además Gaia salduta, gaurkoan korrikaren ibilbidearen berri eman dute, mendebaldean hasiko da, eta Gasteiz izango da igaroko duen lehen hiriburua. 2180 kilometro eginda, Donostiara iritziko da lasterketa. Udane Arbeo kazetariak jarraitu egin du aurkezpena, kameraren beste aldean egonda gaurre goizean, eta orako hauek kontatu egin dizkigu. Martxoaren 31-tik apirilaren 10-era Euskal Herri guztia zeharkatuko du 22. korrikak. Gasteiz izango da korrikak harrapatuko duen lehen hiriburua, Donostia berriz azkena. Duela aste batzuk iragarri zutenez 22. korrikak Amurri eta Donostia lotuko ditu. Hala hitzekin leloari helduta euskaltzalez jantziko dira Euskal Herriko kaleak udaberriko aurreneko egunetan. Pausoz pauso euskara lau haizetara zabaltze aldera. Euskararen aldeko ekimenak martxoaren 31an emango ditu lehenengo urratsak Amurrion. Bizkaian Zaiatik pasako da eta Araban barrena murgilduko da ondoren. Apirilaren batean Bizkaira egingo du salto korrikak, Gipuzkoatik pasatuz eta beste behin Araban amaituz, Gasteizen. Basauri, Durango, Eibar, Bergara, Arrasate eta Legutio zeharkatuko ditu besteak beste. Hurrengo egunean saldu ondo izango du abiapuntu eta goizean Iruñera iritsiko da, 10 aldera. Ondoren Nafarroan jarraituko du. Apirilaren 3an Nafarratik barrena joango da korrika, Lerin, Lodosa, Tutera, Kaparrotxu eta Zangoza zeharkatuz. Astelenean Irunberri, Izaba eta Orreaga atzean utzita Ipar Euskal Herriretz joko du lasterketak eta bi hiriburutan egingo diote harrera, Donibane Garazin eta Maulen. 6. egunean Tipitapa Nafarrara helduko da korrika, Erratzutik. Ondoren Elizondon, Larraintzarren, Lekunberrin, Irurtzunen eta Lizarran ibiliko da besteak beste, eguna Azedon amaitu arte. Apirilaren 6an Araban sartuko da lasterketa, Bernedo, Argantzon eta Ubidetik pasa eta gero Bizkaian barneratuko da berriz ere, hiriburuan Bilbon amaituz. 8. egunean Bizkaiko kostaldea zeharkatuko du euskararen aldeko lasterketak eta Gipuzkoan Mutrikun amaituko du. Hurrengo egunean Gipuzkoan barrena joango da, kostaldean hasi eta Zarautzen Lasarterako bidea hartuko du, ondoren Tolosan, Beasainen eta Azkoitian zabalduko da hitzekin mezua. Azken aurreko egunean apirilaren 9an Berastegi atzean utzi eta jarraian Nafarratik Lapurdira egingo dute jauzi korrikalariek, Doneztebetik Urruñara. Baiona hiriburua izango da ibilbideko jomugetako bat, arratsaldeko 5:30 aldera. Eta azken egunean Gipuzkoan ibiliko da lekukoa, Donostira iritsi arte. Aurreikusitakoaren arabera 7:30 sartuko da Gipuzkoako hiriburuan eta 12:30 egingo dute amaierako ekitaldia. Kulturan Alaitzaren Zana izendatu dute zinegoak jaialdiko zuzendari gainera. Otsailaren 28tik martxoaren 7 egingo den 19. edizioko irudia aurkeztu egin dute gaurkoan aurtengo edizioa, osasun neurrietara egokituta egingo da. Bertan lesbianismoa eta sexua aniztasuna euskaraz izendatzeko moduak aipatuko dira, Marioker, Lumatza, Soropila, Kapasa edo queer bezalako hitzekin beraz. Zinegoak jaialdiaren aurtengo kartelek aldarrikatuko dute eskubidea dugula gure burua izendatzeko nahi dugun moduan inposatutako etiketarik gabe izanak egiten baitu izena.
Amaitzeko etzeko kontuei helduta, berriz Leitzan izan da Nafarreuei saioko lantaldea, bertako hainbat herritarrekin izan dira gainera, Gaztetxetik hasi eta nekazarien plazara gaur gaueko 8 eta laurdenean izango duzu saioa lehenbizikoz ikusteko aukera Hamaika Telebistan eta hamaika.eus atarian. Honekin amaitzen dugu gaurko albistegia, baina ez mugitu, bueltan elkarrizketa izango dugulako gurean, orain arte. Lo que Iritsi gara, Imotzeko baiaran, ez da? Imotza, ailegatu zarete. Baina, herri hori? Hau eraso da. Eraso. Bai. Zer biztan ditu erasok? Gutxi. Gutxi, ez? 30 piko, ez dakit, ez gara 40 iritsiko. Niri txorizo batek errantzi da, oso biztanle gutxi dituela erasok, baina bai bizitza dagola. Azkarregi doan bizi moduan, izateko leku lasaia, bakardadeari besarkatuta, itzalaren lagun honena, ilunpean Zer dakazte hemen zuen, granja? Hemen dauzkat ardi batzuk, ardi hauek egin behar dute datorren astean hasiko dira erditzen. Eta baita ere, dakazte hemen gaznategia, ez da? Bai, gaznategia eta, neguen ardiak sartzeko lekua. Entzuten ditut aupadak logera hontan, balkonik irribarrera logera hontan. Udala da hori? Bai, hori da, hemen udala eta ez da bakarrik udala, gu ere hemen gaude, naiz eta ez garen ate nagusitik sartzen baizik eta beste ate batetik, baina hor goian. Azkentxo bairuan? Hori da, ganbaran esan erran irratia dago. Irrati bat? Bai. Irrati estudio bat beraz? Bai, hori da. Non gaude bereziki? Gaude aritza arbol monumentala den aritz batean. Da hemen jontza zenbadie bi aritz dienak arbol monumentala, eta hau da bat, eta bestea dago horra horrago. Lasaitasunari besarkatuta, hemen da orain egoteko aukera, izilean berreskuratuko dut gero aterako dudan ahotsa. Gabon berriro gaude gaurko elkarrizketan eta izan ere matrikulazio kanpaina bete-betean gaude eta euskal familia asko beraien seme-alabak matrikulatzeko aukerak bilatzen ari dira, doztartzen ari dira horren inguruan aritzeko. Gurekin dugu Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakaria, Gabon, eta ondo etorri. Gabon, bai, berdin. Hasiko gara, galdera zehatz batekin, baina aldi berean oso orokorra den galdera batekin, agian labur bildu alduzu. Kondeguzu zergatik kasu horretan gaur egun ikastolak aukeratu? Gure proiektua gurasoei eskeitzen dizkion argudio nagusiekin hasiko naiz, ezta? Eta era laburrean, ezta? Lehenengo eta behin, hezkuntza gure ikastoletan hezkuntza komunitatea osatzen duten estamentu guztien artean, era demokratikoan, hartzen direlako erabakiak. Ezta, hau, eredu parte hartzaile bat gara. Bigarrena, ikastolan euskaraz bizi gara eta euskaraz bizi nahi du. Guretzat euskara lehentasunezko helburua da. Ez da gai edo ez da asignatura bat, baizik eta gure helburu nagusia euskal kulturarekin batera. Hirugarrena, ikastoletan hezkuntza eraldatzen ari gara eta hezkuntza eraldatu nahi dugu. Nola? Egindako autopedagogikoaren bitartez. Euskal kurrikulunean, kompetentzietan, integrazioko pedagogian oinarritutako eradugu pedagogikoa, ezta? Eta nola ez, euskaran ardaztutako eleaniztasunarekin, ezta? Laugarrena, ikastolen elkartasuna oinarrizko elemento bat da, ezta? Gure jendearekiko eta beste ikastola guztiekiko. Eta gero, amaitzeko era labur honetan, ez gaudela gure zilborrari begira, hori Euskal Herriak badaki, eta eragile bizi bat gara, herritik sortuak gara, herriarentzat dihardugu, eta horregatik, hainbat esparrutan eta alorrean, beste zenbait eragileekin batera elkarlanean aritzen gara, beste hainbat kontuetan, ezta? Zuk esan duzu, Koldo, eraldaketak egon direla, hori ezinbestekoa da, baina betianik ikastolek oinarrizko filosofia bat izan dute, ezta?
Bai, hor aipatu dudan zenbait elementuk badaude, ez da. Nik uste dute oinarrizko filosofia horretan ni gehien bat kokatuko nuke, bueno, hezkuntza prozesuan erabakiak ikastolan inplikatuta dauden eragile guztien artean hartzen direla. Hau da, familiak, alde batetik, langileak, ikasleak, eta, kooperatibetan ere, antolatuta gaude, ez da, hezkuntza zerbitzu publikoa giza ulerturik, formula juridiko hori da, gertukoena dena gizartearentzat, ez da. Baina horrez gain, nik uste dute, azpimarratuko nukena zan, oinarrizko filosofia, da hezkuntza komunitate osatzen duten guztiek hor parte hartzea, ez da. Eta, familiek gainera hezkuntza prozesu horretan gehiago inplikatzea dakar, eta guretzat oso importantea da familiek inplikazio handiago hori izatea, ez da. Hau da, partaidetza eta erantzunkizuna dugu ardatz, ez da. Gure gurasoi, gure jendeari proiektuaren parte aktibo izateko aukera eskintzen diogu, ez da. Auzolanean, kolektiboan, horrek zer dakar, jendea proiektuan norberaren sentiaraztea, ez da? Eta bestalde batetik ere, harremanak ere garetzeko aukera ezberdina. Nik esango nuke, garai bateko filosofiarekin, nizutu elementu hau oso garrantzitsua. Gero, egongo ziren beste batzuk, hezkuntza aldaketa, euskera, baina filosofia horrela ulertuta nik azpimarratuko nukena da parte hartzearena. Eta parte hartzearekin batera erantzunkizuna. Parte hartzea txamponaren alde bata eta bestea erantzunkizuna. Eta nire zut hori oso garrantzitsua dela. Orain oso puntu importantea aipatu egin duzu dela familiak inplikatzea edo familiarekiko implikazio hori. Nola lantzen duzu implikazio hori? Egia zan da gaur egungo gizartean gero eta komplikatu gauden kontu bata, hori ezin dugu katu. Baina, lehenengo eta behin ikastoletan erabaki nagusiak batzarrak, asanbladak hartzen ditu. Eta gero badaukagu gure artezkaritza kontseilua eta guztiri. Orduan, parte hartzea ikastoletan izan daiteke formula sinpleenetatik, taldeetan, larun batean egiten diren lanetan, gelako ardura izaten, eta hortik gora, artezkaritza kontseiluan parte hartuz, talde egonkorretan parte hartuz, batzarretan parte hartuz. Azken finean lehen esan dudan bezala, guk eskaintzen diogu jendeari parte hartzeko esparru ezberdinak. Egia dana da, esan dudana hasieran, gero eta komplikatoa da gizarte honetan eta kostatzen zaigu gehiago. Baina, behintzat aukerak egotea eta formula horretarako bidea emotea sekulako garrantzia du eta ikastola gehienetan ez bada guztietan hori lantzen dugu. Orain gizartea aipatu egin duzu, ikastolen helburua edo euskaraz bizitzea da. Nola ikusten duzu euskararen afera pixkate gizarteari dagokionez? Lehen esan dudana, guretzat lehentasunezko kontu bat da. Egia esan da, nik uste dute, azken 5-6 urtetan emaitzak ebaluazio diagnostiko ondorio berdinera iritsi direla, ez da. Gure ikasleen, eta gure ikasleen esaten dudanean hezkuntza sistema osoarena, erabilera eta ezagutzan maldan bera dijoa, ez da. Eta horren aurrean ezer egin behar dugu, ez da. Ikastolek argi daukagu, geldirik ez garela egongo, eta etengabe ari gara, bide herriak aztertu eta asmatu horreri buelta emoteko. Eta hori gainera egingo dugu, edo bakarrik edo elkarlanean. Egia zen da, gu pentsatzen dugu elkarlanean egitea, emaitza asko ere hobeagoak emongo dituela, eta horregatik, esate baterako, AEK-arekin orain dela gitxi Damolat proiektuan gaude, UESIrekin ere beste proiektu batean elkarlanean ari gara, Euskararen marka, etengabe ari gara, pizkat formula berri horiek, pizkat horren bila, ezta? Azken finean oso garrantzitsua da guretzat, ikasleak beraien artean euskera zaritzea. Horretan ari gara sekulako garrantzia. Eta euskararen autua emozioen bitartez, emoziotik egitea. Ez hainbeste gainditu behar dutelako esaminak edo olako arrazoiengatik. Eta esan dakoa, gero ikuspegi struktural batetik eta orain hezkuntza legea hor mailan dagoela, guretzat eta errepikatzen dugu, beste gunean ere kontseiluarekin batera esan genuen, hizkuntza ereduak desagertu egin behar dira eta murgiltze eredu integral bat behar dugu ikasle guztientzat. Badakigu horrekin ez dela guztia lortuko, baina hori barik ezinezkoa izango da. Orduan horrekin batera, ikastetxetako hizkuntza proiektuak bultzatu
bultzatu behar dira, beste 11 formula egon behar dira, euskararen ebaluazio sendo bat, komunitatearen motivazioa ere eragiteko ekintzat, ikasleen arteko harremanak lehen aipatu dudana, eleaniztasunaren aldeko diskurso bat zabaltzea gizartearen barruan. Egia dana da, gure nerabei eta gure gaztei tokatu zaien mundu hau, euskara eta euskararen kultura ur tanta bat da ozeano handi batean, eta horrei buelta emotea ez da batera erreza, baino lehen esan dakoa gure aldetik dena emango dugu horretarako, horrei buelta emoteko. Azkenean azpimarratu nahi dudana da euskara eta euskal kultura horik ezin direla ulertu ikastolak. Horretarako jo ginen eta horretarako bizi gara. Eta egia dana da, urte oparo batzu pasata gero, azkenengo nik esango nuke 8-10 urteetan, etengabe maldan bera doa gure ikasleen euskararen ezagutza eta erabilera. Eta horreri buelta eman behar diago. Eta pedagogikoki berrikuntzak daude, gaur egun? Barrio ere lehen motzean esan dudan, ez da, ikastolak hezkuntza eraldatzen ari gara eta hezkuntza eraldutu nahi dugu. Bide egile gara berrikuntza pedagogikoan, ez da, aintzindari papera erantzukizunez betez, ez da. Ikastola guztiek hezkuntza proiektu sendo eta propio bat daukate, eta ikasleen profilari, irtera profilari begira lan egiten dugu. Hau da, gure ikasleek nolakoak izan behar dira ikasketak munduratzen direnean. Ez da, horretarako, pentsaten dugu euskaldun konprometituak izan behar direla, beren buruarekiko konfiantza dunak, erabaki hartzaile kritikoak, egintzaileak, pizkat badaukagu hori garbi, eta hori identifikatuta gero gure hezkuntza proiektua egiten dugu. Eta horretan, kompetentzian garapenean fokua ipintzen dugu, ezagutzak barneratzea ere, eta, azken aldian berrikuntza, ez dakit nik berrikuntza, baino nik esango nuke urteak dara magula hainbat proiektuak gure gizarteari eskainiz, nik uste ere azpimarratu behar dugula ikastolek hezkuntzan lantzen ditugun proiektuak hezkuntza sistema osoarentzat direla, eta hor daukagu, txanela, urtsintza, eki, kimu, kuku, euskeraz bizi, aizialdia. Eta horretan, azpimarratu behar duguna da ere ikasmaterialak. Ikasmaterialetan, elkar editorialarekin batera, ikaselkarren bitartez, ikasmaterialak sortzen ditugula, eta sortzen jarraituko dugu, eta hori ere, hezkuntza komunitate osoari eskintzen dugu. Eta gure aldaketa, eraldaketa pedagogikoa bereziki gelaratzen ditugu bide horretatik. Beraz, egon badaude eta egongo dira, logikoki. Eta gaur egun gizartearen ezaugarriak edo gizartearen egoera ikusita zein da sustatu nahi duzuen ikastola eredua? Nik uste dut lehen aipatu dudan ezaurri guzti horiek betetzen dinuena, eta hemendik itzira hezkuntza legearen eztabaidan gaude, eta nik uste dut hor guk elemento batzuk nahiko argi ditugu, eta nik uste dut autonomiarena, ikastetxeak izatea gai erabaki nagusiak hartzeko, arlo ekonomikoan, langileen arloan, gobernantza eredu demokratikoak, hori oso garrantzitsua da, erabakiak guztion artean hartzearena, aipatu dugun euskerarena, hezkidetza bultzatzea, laikotasuna, ikasleen irtera profila definitzea, jakiteko ze ikasle mota nahi dugu. Badaude 11 elemento borobiltzen dutenak ikastola eredua, eta egia da, pasadan urtean, iaia, orain amendik itxira urte bat beteko da, aurkeztu genuen bihar proiektua, horretan jasotzen ziren 11, endekalogo bat zan, eta endekalogo horretan, aurkezten genuena zan, nola ulertzen dugu izan behar dela euskal hezkuntza, eta horretan, agertzen diren ezaugarria, logikoki, ikastolek lantzen dituzten ezaugarriak dira, eta hor dare. Aipatu egin duzu orain hezkuntza legea, nola doa eztabaida, nola doa hitzarmen hori lortzeko bidea? Momentu honetan erritmo onarekin, ez da? Egia esan da, udatik bueltan etorri ginenean, sorpresa sartu genuen, bi alderdi nagusien artean dagoen akordio hori,
Eta hortik aurrera, legebiltzarrean martxan ipini dira agerraldiak, agerraldi horretan geu ere egon gara, eta orain, legebiltzarrak eta gobernuak, edo jaurlaritzak barkatu, bizkat jasota ekarpen guzti horiek, hasi beharko da akordioaren testua lantzen, edo legea lantzen. Orduan, aukera polita bada, guk askotan esaten ari garena, ez da, akordio zabal bat behar dugu, hezkuntza sistema bat, berri bat guztion artean adosteko. Guretzatko, hezkuntza eragileen artean olako adostasun bat lortzea, adostasun komunitario bat lortzea sekulako garrantzia du, baina eztabaida hori guztion artean egin behar dugu, marra gorri gutxirekin, eta ia guztion artean lortzen dugun, zein izan daiteken gure hezkuntza sistema adostea. Ez da erreza izango, baina momentuz egia esan da, eta bereziki erritmoaren ikuspegitik ondo doa, betetzen ari dira aurretik aurkeztutako epeak, eta hori olako gauzetan askotan ez da gertatzen, eta niozut elemento positiboa dela. Eta, ia horrela jarraitzen badugu, guk askotan esan dugu, alderdiei eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen dioguna da ausardia, ez da gai erreza, aukera honen aurrean ibili dira aurreko jaurlaritza batzuk, eta esaten dioguna da hori, ausardia izateko, hezkuntza eragileek orokorrean ikusten prest gaude apostu honen inguruan eztabaidatzeko, eta, ia zorionez lortzen den akordio hori. Begi honez ikusten duzue Eusko Jaurlaritzaren eguneko jarrera edo, horren aurrean? Nik uste dute momentu honetan, egia esan da Eusko Jaurlaritzaren proposamena momentuz ez dagoela mahai gainean. Gauza batzuk intuizioz ezagutzen dugu, baina momentu honetan ez dago. Nik uste dute garrantzitsuena da momentu honetan, eta guk uste dugu txalogarria dena da, dagoen borondate hori aurrera egiteko. Eta bereziki gobernuko alderdien aldetik eta oposizioan dagoen alderdi nagusiaren aldetik. Eta orduan, hiru alderdi horiek pres badaude edo apostu sakon bat egiteko adostasuna badago, logikoki hori aurrera joan beharko da. Egia esan da gero, legera joaten garenean, momentu honetan egoen daitezke adostasun orokorroiek zehaztu behar dira. Eta zehaztapen horretan, desadostasunak ere suposatzen dut agertuko direla. Baina borondate hori badago, azken finean ere esan behar duguna. Gure erkidegoan hezkuntza legea, gaur egun indarrean dagoen hezkuntza legea, bakarri da sare publikoarena, eta lege hori uste dut eta 8 eta 9 urte dituela. Beraz, ja zaharkituta geratu da, eta gai nagusiei aurre egiteko, uste dut beharrezkoa dela aldaketa bat. Orain dela 28 urte gaur egun ditugun mahai gainean zenbait kontu, emigrazioa, orain dela 28 urte hezkuntzan ez zen gai bat, ebaluazioarena asko aldatu da, aldatu dira zenbait gauza, eta euskararena ere legearen bitartez aldaketa hori egiteko legea behar da, hau da, hizkuntza ereduak desagertzeko edota murgiltze eredua indarrean ipintzeko, hori ezin du Jaurlaritzak dekretu baten bitartez egin, legearen bitartez egin behar dago. Beraz, erronka asko daude mahai gainean, eta nik uste dut momentu honetan badagoela hezkuntza eragileen artean, gizartean, olako adostasun bat aurrera egiteko. Gero, nola baituko den, batzuntzat pozgarria izango da, eta batzuentzat zain beste, baina bentsat aurrera egiteko badago borondatea eta badago akordio bat, ezta? Bestalde, zure batu bezala, ikastolen ezaugarri nagusienetariko bat da elkartasuna, elkarlana, eta horren adierazle nagusi bat da elkartasun kutxa. Konta eguzu pixkate zer den hori, eta segatik den hain importantea ikastolentzako? Esan dakoa, elkartasuna oinarrizko balioa da ikastoletan, ezta? Batetik ikastolako etxaren barruan, ezta? Azken finean, finantzioarekin ditugun arazoak aurre egiteko, kuotak kobratzen ditugu, eta askotan arazoak daudenean, beken sisteman bitartez, gure ikastolako gurasoen artean, horrela konpontzen ditugu, ezta? Eta gero bestetik, aipatu duzuna, elkartasun kutxa daukagu, ezta? Azken finean, zertarako eratu genuen elkartasun kutxa? Zailtasunak dauden ikastolei laguntzeko edota proiektu berriak aurrera emateko. Egia dana da, garai batean oso egoera
larrian ez nuke esango, baina hasiera komplikatu baten zeuden zenbait ikastolek, elkartasun kutxarei esker gaur egun proiektu potenteak dira, zate baterako Armentiako ikastola Gasteizen, Arrobia Bilbon edo Beñat Etxepare Lizeoa Baionan, ezta? Orduan, emon digu. Azken finean horren atzean zer dago? Bueno, daukona, ez daukona, esaten duen moduan abestia, ezta? Eta, bueno, hor ikastola guztietako familiek 15 euro ekarpena eginez urtero, bueno, esan dakoa, aurrera ateratzen ditugu proiektuak. Guretzat, tresna eraginkor eta indartzuz sortu guenean, tresna nazionala, eta azken finean balio digu gure zarea ehuntzeko, ez da? Ikastolok gaur atzo bezala ekinaren bitartez erakusten dugu gure norabidea arlo desberdinetan bultzatu nahi dugula, eta egia dana da, sistema hau, egia esan da, kanpoko eragileak etortzen direnean eta entzuten dutenean nahiko harrituta geratzen direla, baina, bueno, kontutan izan behar da, urtero BH1.000 euro inguru banatzen dugula, eta gero azpimarratu nahi duguna, jasotzen dutena normalean eta ia kopuru guztia, iparraldeko ikastolak dira, edo Nafarroko Erriberako ikastolak. Osea, guk ere oso garbi daukagu nun gaude gure beharrak, ez da? Lurralde horietan euskera ofiziala ez da, eta orduan bultzada berezi bat du. Orduan, guretzat, bueno, ikastola horiei laguntzea azken finean taldeari laguntzea ere bada, eta gizarteari ere, euskera bultzatzeko esparru horietan, ez da? Eta maitzeko Koldo, pixkate amaiera mezu bezala, kondegozu zer desberdintzen ditu ikastolak beste aukeretatik? Bueno, elkarrizketaren zehar nik uste dut, ja gauza guztia kontatuta dago, ez da? Baina nik azpimarratuko nukena, eta barriro egin gotera sintetiko batean, ez da? Parte hartzarena, nik uste parte hartzarena, bueno, gure identitatearen elemento nagusi bat, ala? Azken finean, jaio ginenetik, herritik sortuak gara, herriarentzat sortuak gara, eta horrek ezinbestean parte hartze hori dakar, ez da? Hori alde batetik. Bestetik ere, nik azpimarratuko nuk ere daukagun borondatea eragilea izateko esparru askotan, ez da? Jendea askotan zati hori ez da ezagutzen, baina ikastolen elkartea elkarlanean aritzen da gure gizartearen hainbat esparrutan, eta, bueno, esate baterako, aktiboki parte hartzen dugu gizarte erakunde, zenbait gizarte erakundetan, Kontseiluan, Euskal Unibertsitatean, gaindegian, euskararen garapena sustatzen duten ekimenetan, Punteusen hasieran egizan ginen, Herrigora, Biziposa, Euskararen Marka, Euskaraldia, eta Euskalgintzan dauden beste zenbait eragilekin elkarlanean aritzen gara etengabe Euskal Ikaskuntza, Euskaltzaindia, AEKA, Bertozalen elkartea, Elkar, Irrien Laguna, Wikilariak, egia dana da, elkarlanean 11 gauza egiten dugu eta ez gaudela inoiz gure zilborrari begira. Nik uste dut ikuspegi sozial batetik hori izango zirela ezberdintzen gaituen bi elementu nagusi, aipatu duen 11 kontu hauetan gehienetan hezkuntza eragile bakarra gara, eta gero hezkuntza proiektuara jotzen badugu, nik uste dut euskara eta euskal kulturari garrantzi izugarria emoten diogula, horrekin ez dut esan nahi besteik ez dutela emon, baina guretzat ardatzen nagusi bat da, eta kezka, lehentasunezko kezka da. Eta gero, beti hezkuntzaren eraldaketarekin bat egin dugula. Kezka hori, barneratze hori, orain dela urte batzuk euskal kurrikulunarekin egin genduna, gelaratze prozesu hori, ikasmateriala sortzen duen editoriala bat elkarrekin izatea. Badaude elementu asko, elkartasunaren aipatu duguna, bereizten dutenak ikastola bat. Eta guretzat askotan ikastetxe bat baino askoz gehiago da. Alde batetik bai da, ikastetxe bat, eta jendea bere seme alabak ara eramaten ditu bere ikasketa prozesua egiteko, baina hortaz aparte, parte hartze sakonago nahi duenak, hor badauko bidea bai ala bai. Mezu horrekin geratzen gara, Koldo, mila esker gurekin egoteagatik gaurkoan. Zuei. Eta zuek ez mugitu, tartetze bat eta bueltan solasaldia izango dugu hemen gurean, orain arte. Euskal Herriko musikagintzan badira mugari izan diren diskoak. Hoietako bat Ertzaina taldearen zuzeneko diskoa da. 1981 izenekoa. 1981 urtean, Bergarako Txibisto aretoan grabatua. Kaixo lagun guzio gara ertzainak, kaixo lagun guzio gara ertzainak, txuporraz berotzen dizkigute gainak, ertzainak,
Lotzen gainak, musika zuztuko dizkiegu zainak. Zuzeneko diskoaren grabaketa 2 egunetan burutu zen. 1981 urteko urtarrilaren 18an eta 19an eskainitako emanaldietatik hartu zituzten kantuak, eta 2 egunetako kantuekin osatu zuten kantu aukeraketa. Guztira, 70 minutuko iraupena zuen grabaketa. Taldeak 4 estudioko disko zituen kaleratuak dagoeneko. Debuteko lana 1984 urtean. Hau den aldatu nahi nuke 85ean. Salda badago 88an eta amets prefabrikatuak 89an. Garren hamarkadan taldeak argitaratu zituen disko guztiak errepasatu zituzten zuzenean, eta 18 kantu bildu zituzten kontzertu berezionetarako. Esan daiteke, Ertzainak taldearen garaiko zuzeneko emanaldietako arima ederki gordetzen duela grabaketa honek. Ertzainak taldearen lehen kantarekin hasten da diskoa, Ertzainak ereserkiarekin, amaitu berriz, Aitormena kantu ezagunarekin. Tartean, taldearen kantu klasiko asko eta asko. Pakean utzi arte, Tazer ez da berdin, Eder bati, hau den aldatu nahi nuke, ez dago ilusio faltsurik, Esaiok 2 minutu ero edo 574. Diseinu ederreko vinilo bikoitzan argitaratu zen diskoa 1981ko urte amaieran. Era berean, kasete eta CD formatuan ere ikusiko zuen argia lanak. Gainera, garaiko VHS formatuan kaleratu zen ere, irudi eta musika uztartuz. Eta duela zenbait urte, DVD-an ere eskura daiteke lana. Gaur egun, YouTube kanalean ere ikusi daiteke. Taldeak diskoetxe propioa sortu zuen zuzeneko disko kaleratzeko, Aketo. Garaiko disketxeekin mesfidati autogestioan saiatu zen talde gasteiztarra. Aketo zigiluan Ertzainak taldearen disko ez gain, Heriotza taldearen lehen disko ere kaleratu zen. Abenturak ordea, ez zuen asko iraun. Kontzertu honetan 5 izan ziren taldeko kideak. Gari gitarra eta hots nagusian, Kike gitarra jotzen, Txampi baterian, Josu Zabala triki eta baxuan eta Bingen Mendizabal teklatuetan. Hala ere, taldearen etorkizuna beltza zen garai horretan. Taldea desegingo zen zurrumurrua oso zabaldua zegoen eta estudioko beste 2 disko kaleratu bazituzten ere, taldearen amaiera igartzen zen. Ertzainak taldearen musikabidea 1983 urteko urtarrilean amaitu zen. Donostiako Gazka kiroldegian eskainitako zuzeneko omenaldi batekin. Gabon berriro bagaude Sorazaldian, gaur Jonan Zarekin, ondo etorri.
eta Mikel Albarezekin, ontorri ere. Eta tamalez, komentau behar dugu nola ez COVID-aren inguruan itzingo dugu, 6. olatuak indartzu jarraitzen duelako. Izan ere, Euskal Herrian 11.000 erabiltzaile baino gehiago kutsatu egin direlako adinekoentzako egoitzetan. Egoera horrean hause, da Aider Mendoza Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramaileak esan duena. Egoera naiz eta kasu positibo asko eki eta naiz eta ikusi gizartean gertatzen denak ere noski eragina duela Gipuzkoako egoitzetan, egoitza guztietan, kanpoan gertatzen dena gero barrura pasatzen delako, jakin ere, egoera naiz eta tamalez oraindikan ere COVID-19ak hildakoak eragiten dituen, olatu honetan 15 izan dira hildakoak, egoera tensioakoa da, baina txertoei esker eta protokolei esker eutsi egiten zaio asko zobe pandemia hasieran baino. Bai, txertoei esker egoerako bera egin du, baina hala ere egoerak kezkagarria izaten jarraitzen du, ezta? Bai, ezakitz puntu arte argi dago egoera hobea dela, datueko bera egin dutelako, baina beste faktore bat daukagu eta ez da bakarrik txertaketa, eta da test gutxiago egiten direla, edo testen ardura bakoitzarengan utzi dela hor, baina dela egun batzuk Ayusoko esan zuen, ospitaleriko berena bakoitzaren etxea zela. Eta Eusko Jaurlaritzak hartu zuen politika ere, lehen arretaren kolapsoa ikusita, izan zen bakoitzak bere testak egitea. Medikuek diote horren ondorioz, nolabaiteko karga administratiboa ere, apur bat jetxi dela, ambulategietan eta lehen arretako zentroetan, baina honen atzean dagoen elementurik larriena da, 2 urte baino gehiago dara magula pandemiarekin, eta oraindik ez dugula ikasi, eta ez dela indartu benetan osasungintza publikoa eta lehen arretako zerbitzua batez ere. Eta ikusi beharko da hemendik aurrera ere nola egiten duten aurrera datuek, ikasi dugun bakarrenetako nire ustez da, kutsatzeak eteten badira, ospitaleko saturazioa eteten dela, baina hori 2 aste beranduago datorrela eta datuek ikusteko denbora bat pasa beharko da oraindik. Bai, eta esangoratxu iruditu zait ere, Mendoza Andreak esatea, COVID-ak hiltzen jarraitzen duela, ez da? Baina pixkat ere, erlatibitatuz gauza batzuk ez. Nik uste dut, zaharren egoitzetako kutsadurarenak badaukala zerbait COVID-aren determinatuta dagoela norri batean, pandemia batean gaudelako, noski, baina gero badago beste errealitate gogor bat ere, eta da, badaukagula eredu bat, privatizazioa jotzen duena zaharren egoitzaren dagokionean, ikusi guzenolako sarraskia gertatu diran Madrilen zaharren egoitzetan, eta adibidez, eta horrek ere hiltzen du. Eta hori ere gogorra desaren, amaigaina jarri behar da. Gipuzkoaren kasuan, agian egoera ez da Madrilekoa bezain gogorra, baina iruditzen zait, dana ez dela fenomeno meteorologiko hutsa. Eta Gipuzkoan daukagun zaharren egoitzen eredu horrek iruditzen zait ez duela funtzionatzen, oso egoera gogorrak eta tamalgarriak bizi izan ditugula, eta horren inguruan nik bai eskatuko niokela arduradun politikoei neurriak hartzeko. Zeren 2 urteren ondoren uste dut badela garaia, ez da? Ez bakarrik zuk esan duzu orain privatizazioa edo privatizaziora bideratzen gaituztela, baina zaintza privatizatzen ari da, ez da orokorrean. Bai, eta nolabait, pandemiak utzi diguna izan dira politika publiko edo politika publikoen falta bat, eta azkeneko kapituloa, apur bat, liburu horrena izan da, bakoitzak egitea bere testak edo bakoitzaren esku geratzea, inkluso baja laboralen notifikazioa, eta hori bada elementu zehatz bat oso materiala dena, guztiak ikusten duguna, baina horren atzetik, egon daiteken, erlato kulturala edo joera kulturala, mendik aurrera oso arriskutsua izan daiteke, residentzietan edo zartzaroan implementatu den politika, osakidetzaren eta osasungintzaren esparrura traslatu daiteke. Hau da, zerbitzu publikoaren falta edo norberak bere ardura, bere gain bakarrik hartzea eta ez kolektiboaren gain hartzea,
hori bada elementu bat, ez? Azkeneko neurri hauek utzi digutena, bakoitzak bere etxean kudeatzea bere osasuna. Eta uste dut hori oso arriskutsua izan daitekeela hemendik aurrera osasungintzaren esfera guztian. Ze zahartzaroan eta apur bat erresidentzien kudeaketan salatzen dugu, larritzat jotzen dugu, baina nolabait txertatuta dago gizartearen baitan. Hau da, guztiok ikusi dugu gure inguruan, familia baten aiton amon bat gaixori jartzen bada, gaizki badago edo zarra egiten bada, itxaron zerrenda batean egotea edo indemnizazioa jasotzea zinduelako plaza publiko batera sartu. Orduan, hori normalizatzea, hori iruditzen zait benetan larriena edo arriskutsuena momentu honetan. Bai, eta ongizate estatuak eraldaketa behar duen garaian, ari gara defensioan, ez da? Alegia, murrizketa hauekin eta hoiei nola eutxi lehen genuen horri, ez? Baina lehen genuen horrek ez dira erantzuten adibidez, orain arrisku sozial berriak deitzen diren hoiei, ez da? Kasu honetan da, eukiko dugula adibidez populazio bat, zahartzaroak sekulako garrantzi hartuko duena, gizarte bezala, eta horrek eskatzen du ez bakarrik zaintzarik eta baizik hiriak nola eraikitzen ditugun, lan banaketa nola egiten dugun gizarte mailan eta bar. Orduan, ongizate estatu berritu eta eraldatu batera jo beharrean ari gara atzeraka, ez da? Eta adibidez hor, hartu behar da neurrietako bat da zaintzaren desfamiliarizazioa, zaita ondo esan dedan, ez da? Alegia, zaintza familiaren, alegia, norberaren eskuetan gelitzen denean, azkenean badakigu, emakumearen eskuetan gelitzen dela, euneko, ez datua, baina euneko laroi batean esan da, seguruan ez urruti ibiliko, ez da? Bere eskuetan geratzen dela, orduan, nola zaintza hori publiko egin, ez da? Zen neurri hartu, zaintzarik eta komunitarioa eta publikoa izan da, hori da, ongizate estatuak behar duen, eraldaketa nagusietako bat, ez da? Orduan, hori da COVID-aren ondorioz, ezakik gogoratzen duzuen, ni oso gogoratzen naiz, lehenengo konfinamendu gogorrean, dena hainbeste aldatuko ginen, eta onak izango ginen, eta ikusten genuen mundu hobe bat, eta har, ez dugu egin hori. Ez dugu egin. Eta esperantza beti da, olatu hau izango dela azkena. Eta orduan ja ez dugu esan aldatu behar. Zau da azkena, ja okerrena pasata dago, eta har. Orduan, mezu politikoien atzean, mezu politikoek ez dira inusenteak, ez dira bat ere inusenteak. Zaten, baina ez gaude engaizki, ez gaude lasa, hau ja bukatuko da. Ez pentsatu eraldaketa bat behar dela. Onartu hau laizter pasako da, sentitzen dugu oso gorra da, baina pasako da eta listo, ez da? Baina herriak bi urte pasata sinesten ditu olako adierazpenak edo? Agian bai, edo esango nuke badagoela nolabait, ez, Jonek esan du, lehenengo konfinamendu horretan sartu ginenean, egon ziren mezu batzuk ez hobeak aterako ginela eta bar, eta bazegoen beste mezu bat, mugimendu feministatik oso argi esan zena eta zen, normaltasun berri bat nahi dugu, ez dugu nahi normaltasun zarrera itzuli, baina egia esatearren esango nuke, gizarteak nostalgia hori ere baduela, ez? Normaltasun zarra agian etzen nahi nona, baina normaltasuna zen. Eta esango nuke oraindik ez gadera ohitu normaltasun faltsu honetara edo apur bat aztoratu gaituen normaltasun honetara. Orduan, horrelako mezuek uste dut funtzionatzen dutela zentzu batean, ze epe motzeko espektatiba batzuk ematen ditu, hau da, errezagoa da, gauza bat igarotzea, ez? Eta momentu batean, zure bizitzatik alde egitea, estrukturalak diren gauzak baino aldatzea. Orduan, ilusio horiekin eta esperantza horiekin nik uste dut jokatzea arduradun politikoen aldetik ez dela oso eraginkorra da, baina ez nuke esango oso positiboa denik gizartearentzat, nahiz eta efektiboa izan daiteken. Eta agian gu ez gara aldatu, baina elkarzaintza edo gizartea zaintzeko behar hori agerian geratu zen pandemiari esango dugu eskerkakotzen artean, ez da? Bai, agerian geratu zen pandemiaren erruz, ez? Nola bete esateko, baina normaltasunaren konzeptu oso interesgarria da. Ez normaltasunak, azkenean, segurtasuna, egonkortasuna, nola bete historiaren azelerazio garai batean bizi gara, ez? Eta normaltasun zarra, nik ezakit, noraino jo behar dugu normaltasun zarrera iristeko, ez da? Ze segurazki duela bi urteko normaltasuna ere etzen normaltasun zarrura, ez? Eta hor bago debate interesgarri bat, ezkerretik ere planteatu beharrekoa, ezta? Normaltasun berri hori, segurtasun berri hori, egonkortasun berri hori, zertan oinarritua izan behar da, ez?
Eta orduan hor daukagu, normaltasun berri bat sortzeko, lehenengo normaltasuna desnormalizatu egin behar da. Ez dakit izjokoan ez nezen urrunegi joaten ari, baina lehenengo kuestionatu egin behar da dagoen normaltasuna bera. Eta esan behar dena, normaltasuna ez da normala. Bai, ez da normala, gaur egun, adibidez, gazten lenguan ikusinen datu, agian Mikele jakingo du, baina Estatu Espainiarrean adibidez, gazten euneko zenba dago momentuetan pobrezia eta esklusioa, uste euneko 25. Bai, Caritasek, ezagite euneko 20, zeba milioi gazte dauden egoera horretan. Hortan esan behar dugu, hori ez da normala. Ez da normala, hori gertatzen da, ohikoa da, baina ez da normala, ez da? Edo gizartean dauden desberdintasunak. Edo sartzaroarekin orantxe jarri dugun adibide hori. Lehenengo hori dekonstruitu egin behar da, deserek egin behar da, eta gero horri jarri bertzea normaltasun berriaren alternatiba, ez da? Nik baikortasunerako joera antropologiko bat daukat, eta orduan norbaitek esaten bai, ezkezuk esan zenuen konfinamentuan bai esan nuen, baina tamalez momentu betan ez nahiz bat ere baikorra, ikusita gauzak ondorioak zein diran. 2 urte eta gero ikusita ondorioak zein diran. Egoera animikoa, egoera psikologikoa, egoera soziala eta egoera ekonomikoa. Nik uste dut, tamalez, pandemeria esker edo pandemeria eruz ikusi dugun horrek, ez duela ekarri pandemeria esker zabait aldatzea, ezta? Horrez dakit irakurri duzuen adibidez, ezkerrean badaude horrelako eztabaidak, ez? Ze puntura arte lehengoa edo normaltasun zahar hori positiboa zen eta euskarri sendo batzuk ematen zituen aurrera jarraitzeko, eta ze puntura arte gaitasuna daukagun beste elementu batzuekin etorkizun hobeago bat erakitzeko, eta hor oso paradigmatikoa da familiaren adibidea, ez? Hau da, kolektiboa behar dugu aurrera egiteko, bakarrik ez goaz inora, baina orain arte izan dugun familia eredu hori kolektiboa izanik, zapalkuntza batzuk barnebiltzen zituen beregan. Eta bidez hor ezakiteak urri duzuen Ana Iris Simonen liburua, Feria liburua, eta hor oso argi ikusten da. Ezkerrak ze ezintasun dituen ere, imaginario berriak sortzeko eta euskarri kolektibo berriak sortzeko. Eta ezintasun horren aurrean nola atzera begiratzen dugun, eta atzetik datozen elementu kolektiboak barnebiltzen ditugun gure proiektu politikoan, baino ez, desiragarria direlako bere horretan, edo behintzat ez dut uste hori denik, baizik, eta ezintasuna daukagulako etorkizunera proiektatzeko. Horre, barkatu, niretzat, Mikel, hori esanguratsua da, ez, Ana Iris Simonen diskursoa bera, gero niri ez zait gustatzen oso hispanoa delako, eta oso nazion, mesetako ezan da, normala, baina oso importantea, hori da, baina esan oso importantea da, horren aurrean egondan erreakzioa ere. Zeren, segurtasun berria edo normaltasun berria eskentzeko gai ez denak, autokritik egin beharrean eta esan beharrean, orain Mikelek esan duen bezala, esan beharrean, eske gazteak, ari dira bere gurasoen bizitzari begira, ez dutelako beste referentziarik, beste proiekturik, beste esperantzarik. Beste esperantzarik ez daukatelako. Duela 2017an, Macronek irabazi zuenean Frantzian, Le Penen aurrean, esaten genuen, ezkerra ez baldin bada gai, esperantza bat emateko, urrengo 5 urte hauetan, alternatiba, zeren ikusten dugu Macronen proiektu neoliberalak ez duela funtzionatzen, gero irabazi dezake hauteskunde legea hori delako, ezta? Ez badu ematen ultraeskuinaren gorakadak jarraituko du, ze azkenan ultraeskuinaren botoa gaztengan oso botoa negatiboa delako, da botoa antisistema bat azken finean, horrenez eta gero sistema betikotzen duen, ezta? Orduan, hor dago gakoetako bat, Ana Iris Simoni ezintzaio erantzun falangista dela esan ez. Ezintzaio hori esan. Azkenean, La Mancha, Gaztela-La Manchako gazte batek bere herria gustutzen ikusi duena, bere bizi eredu guztia erortzen ikusi duenak, ez daukanean inungo erreferentziarik aurrera begira nora joko du. Nora joko du, bere guraso gaina, uste komunistak direla, ez da bere guraso. Gazteekin Euskal Herrian ere berdina esan daiteke, ez da? Eta, egualea urrun joaten ari gera, baina gazteak ikusten baldin baditu iraganeko erreferente begira, eta ni gaztea izan esenean ere gertatu zait, iraganeko garaiak pixka bat idealizatu eta ara begiratu ni kapasa izan ezenean etorkizun berri bat sortzeko, ez da? Bagian analisiak horrekin behar ditugu, ez? Zergatik normaltasun berri bat ez den sinesgarria gaur egun, ez?
Erantzunik bai, edo basatuko gara horrengo... Eguneko unean bat egiten dut, horrelatzen gara. Horrengo bai bat gorratuko dugu oraingoan, hezkuntza legea dugu erdigunean, izan ere. Kataluniako esperientzatik badirudi ikasi eta hango dituen ekarpenak jasotze aldera edo. Entzungo dugu Esteila sindikatutik egindako adierazpenak. Gaur egun daukagun euskal hezkuntza sistema dual hau oso desorekatua dagoela eta Eusko Jaurlaritzak gure ustetan behintzat bere erantzukizun zuzenekoa den eskola publikoa ez duela behar bezala zaintzen eta lehenesten. Kudeaktu besterik ez du egiten. Alderdi politikoek lege berriako proposamenak eta ekarpenak egiten ari dira. Zuen ustez, zein gaiei heldu beharko zaie ezinbestean? Bere horretan bi auzi nagusi ikusten ditut nik. Alde batetik publikotasunaren inguruko eztabaida eta hor barne biltzen dira hainbat elementu eta hainbat eztabaida. Bai ikastolen afera, bai bestelako eskola kontzertatuen afera eta baita ere sortu nahi den publikotasun eredu berria, eta hor alderdi politiko batzuk utzi dute mahai gainean tokian tokiko instituzioen papera ere, udaletxeena, batez ere Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk, eta hor konfluentziarako puntu bat agian egon daiteke, deszentralizazioa, osakudaketaren deszentralizazio horretan, hori litzateke auzi bat, eta gero bigarren auzia hizkuntzaren auzia, euskararen auzia, eta hor ere zentzu batean, bai apur bat lege proiektuaren edo proposamen garapenean egon diren agente sozialek esan dutenen arabera eta baita alderdi politikoek esan dutenen arabera ereduen inguruko eredu hori, nolabait esatearren, disgregazio hori gainditzeko baldintzak ere egon daitezke. Ze zentzutan zen horabidetan ikusi beharko da, baina badago egitate bat edo badago elementu bat eta da gaur egungo ereduak ez duela euskalduntzen edo ez duela bermatzen behar besteko euskalduntzen tasa eta hori gainditzeko beharra dagoela. Orduan, egiten diren akordioak edo proposamenek bai edo bai heldu beharko diete bi elementu hauei. Esan dudan bezala, bai alderdi politikoek hori jarri dutelako mahai gainean, baina baita ere hezkuntza komunitateak hori jarri dutelako mahai gainean, bai sindikatuek, ikasleek eta bestelako agente sozialek. Ados. Bai, ni nago hain eguneko ginen ados, Mikelekin. Ez, baina, egia asko hitz egiten ari dela, azkenean, hezkuntza sistema batek edo hezkuntza bat proiektu nazional baterako da oinarrizko zerbait, esan egite da. Eta ez dakit, debatearen erdigunean lortzen ari garen jartzea hori. Ez? Ze gizarte nahi degon, ze nolako personak ezin ditugun, ze balore eukiko dituzten. Azkenean niri hori da gehien importatzea dana. Esatea, guk ikas prozesua bukatzen duenean persona batek, zenolako balore, gaitasun izango dituen persona horrek, ezta? Eta hori noski ez dago hezkuntzaren eskuetan, bakarrik hori oso importantea mahai gainean jartzea. Udalen papera jarri da hemen, alegia instituzio publikoen administrazioen papera, ni bat nator, Esteilasek esaten duenean, aktiboagoa izan behar duela, kontzienteagoa egiten dena, ezin dugu laissez-faire bat egin, nola ez utzi hezkuntzari, merkatuari bere burua regulatu ezala, gurasoen hautaketa askatasun faltxo horretan oinarrituta. Hori evidentemente ez da posible, eta beraz, publikotasuna. Gero, debatea egon daiteke publikotasun horretan. Nola ulertzen dugun publikotasuna. Nik posizio dogmatiko batzuk ere ikusi ditut, publikotasuna, titulartasuna, erori gera, debate batzuetan, ez dakit, nola esan nuke, oso atrintxeratuak, ez? Oso, nire aitak esaten zidan, bere garaian egontzean 93ko ikastoren purifikazio prozesuan, eta batzuk orduko argudio berdinak, ez dugu aurreratu, ez dugu pauso bat eman aurrera. Nik esan baret, Euskal Herria Bilduren proposamena asko gustatu zaidala, edukietan eta zehaztapenetan 1000 gauza esan daitezke, baina sintesi bat egiten saiatzen delako. Alegia, arazo bat, soluzio bat arazoari proposatzen diolako, eta orain arte bakarra izan da, Elkarrekin Podemosek oraintxe aurkeztu du bere proposamena, hor badaude konfluentzia puntuak, badaude adostasunik egongo ez den puntuak, hori aldez aurretik badakigu, ezta? Baina ez dugu gizarte feminista bat behar degula, berdintasuna oinarritua
balore ekologikoak izango dituena, komunitatea indartuko duena, herriak eta auzoak biziaraziko dituena, espiritu kritikoa, eleanizuna, eta hor daude balore batzuk, eta guk esan behar duguna, hori nola egin dezakegu sistema publiko batean, non ezin dugun aldi berean gizarteari eman martzean papera ukatu. Zerenik adibidez, hezkuntza napoleoniko bat, goitik berakoa, non erabaki guztiak zentralizatuta dauden, gurasoak eta ikasleak ezin duten parte hartu politikoki erabakietan, eta nik hori ez dut ikusten, eta gainera, Euskal gizarteak retxazatu dengo luken zerbait dela. Zuk esan duzun askatasun faltzu horretan, ez da? Naiz eta hitzarmen bat egon edo akordio berri bat egon, askatasun faltzu horretan jarretuko gara. Bai, hori da, faltsua, eta eguz askatasuna ez den askatasun batean, ez? Baina soluzioa dago komunitatean, kolektiboan, eta hortik egin beharko dugu ibilbide bat, baina ez da ere kontua administrazioaren esku uztea hezkuntza prozesu osoa, goitik berako erabaki batzuetan, zeren horrek ere ez du funtzionatzen. Udalak eta udalerriak auzoak edo distritoak izan daitezke eremu bat, non publikotasun berri bat ensaiatu daiteken. Baina hemengo publikotasuna, ez Valladolidekoa. Nik uste dut horrek daukala arrisku bat, eta da. Eta inkluso, alde batera utzi da ikastolen eta eskola publikoen arteko afera eta eztabaida guztia. Eta kontuan hartuta ere, gure administrazio publiko azpiratuta dagoela, ez, estatu baten partetik, udaletxe bakoitzaren eta mankomunitate edo dena delako edo udalerri bakoitzaren esku uzten bada hezkuntza proiektua, horrek ere arrakala bat sort dezake, inkluso hizkuntzan eta baita hezkuntza proiektuan ze badaude, ez? Udalerri batzuk edo lurralde batzuk, eskualde batzuk gaitasun gehiago dutenak, bai aberastasunagatik, bai hizkuntza ohiturengatik eta bai beste elementu batzuengatik, nolabait hezkuntza proiektua aurreratuagoa garatzeko, eta badaude beste eskualde edo herri batzuk gaitasun gutxiago dutenak, hori garatzeko, eta uste dut horreka bat egin behar dela nolabait tokian tokiko baliabideen artean eta administrazio publikoak, kasu honetan Eusko Jaurlaritzak, implementatu ditzakeen publikotasun elementuen artean. Eta uste dut hor, bai alde batetik eta bai bestetik, apur bat, balantza desorekatzen dela, eta hor, konfluentziarako esparru bat ere bilatu beharko litzateke. Eta gero, mai gainean jarrik nahiko nuke, eta agian oso evidentea da, baina badagoela nolabait, sortuela nolabait, momentum bat hezkuntzaren inguruan Euskal Herrian edo EAen, eta hori oso garrantzitsua dela, ze kontuan hartzen badugu hezkuntzaren inguruko eztabaidak nola eman diren Espainiar estatuan, ez? Azkenean oposizioari min egiteko arma bat izan direla, bai Lonzerekin, Lonlorekin edo bestelako lege batzuekin, edo Frantzian ere molak legearekin zegertatu den, ez? Arma politiko bat bezala erabili direla, uste dut EAen behintzat bederen egon dela beste altura bat, izaten ari dela beste sosegu bat behintzat eztabaida horiek emateko. Gero produktua edo emaitza, ez dakit nola izango den, eta batzuen aldeko izango da, beste batzuen kontrakoa edo den alakoa, baina nolabait sortu da esparru bat edo sortu da eztabaidarako giro bat, proposamen, apur bat hori bideratzeko eta aurrera egiteko. Tamalez lomloek zuzenean eragiten dugu. Tamalez, ez? Horrela da. Bai, nien ez esaten ari behar dugunik hezkuntzan horako kantonalismo bat, ez? Alegia, herri bakoitzak bere republikatxa montatzea, eta nik uste horretan arrazoi daukazula, eta noski nazionalki pentsatu behar dugula. Nazionalki, naziotasun osoa kontuan edukita. Euskal lurralde eta territorio osoa. Baina gero, bai aplikatu behar dela, federalismo moduko bat, deszentralizazio maila bat, badakit batzuk hori ez dutela inondik ere ikusten, baina hain errealitate ezberdinak edukita, baina batez ere niretzat gakoa ez da inbeste auzoa bera sujetu bezala, ez? Gakoa da herritarrak beraiek. Hasita ikasleen gandik, ikasleen gandik, aurrak eta gaztetxoak nola bihurtzen diren, nola autodeterminatzen diren ere bere hezkuntzaren noski disiplina baten barruan eta hori guztia, ez? Baina hori zer da, hori da bide zailena, noski hori dela bide zailena. Asko zer ezagoa da plantilla bat aplikatzea mundu guztiarentzat eta hor bukatzen gara. Asko zer ezagoa dukitzea irakasleak langile bezala inungo konpromisorik eduki gabe auzoarekin, ikasleen bizitzarekin, errealitate sozialarekin, hori asko zer ezagoa, ez esaten hori horrela denik, baina gertatzen da ere. Irakasleen konpromiso ere beharko da, gurasoen implikazioa, aurrak eskolan utzita kito, hori ez da, gurasoak, hor sortu behar dan, hezkuntza ereduaren eraldaketak
batez ere hortik etorri behar da. Eta kateatzen gera askotan, bai, baino, hau pribatua da, baina ez, baina zu burgesa zara eta zu... Debate horiek ez zaizkigu interesatzen. Ez zaizkigu interesatzen, eta eukitzen ditugu, gure debate guztiak ez dira honak, eta horren adibidea da, 2022 iritsi garela, eta hau konponentu eki behar genuela, 1982an. Esan nahi dute. Eta gero kontuan hartu ez, aurreko programa batean esaten genuena, ez? Hausnarketa baldin bada, adibidez, esparru komunikatiboan, administrazio publikoa zuen tresna, ez? Hau da, telebista adibidez, ez dela ja, dagoeneko kanal bakarra, zure politikak implementatzeko, hizkuntza, ez? Ohiturak aldatzeko, ze bestelako 1000 kanal publiko-pribatu edo bestelako figura juridiko baten azpian sortu dira, apur bat hizkuntza ohiturak aldatzeko, hezkuntzan berdina izan behar du, hau da, administrazio batek, esango nuke geroz eta gaitasun gutxiago duela eskolaren bitartez, eta alare gaitasun asko dauka, hezkuntza ohitura batzuk edo hezkuntza eredu bat aplikatzeko orduan. Egin behar dena da, aurren edo gazten ekosistema komunikatibo, politiko, sozial guztia ikusi, eta horren araberako erabakiak hartu. Eta hizkuntzarekin berdin. Aurrekoan Jokin Bildarratz egiten zioten elkarrizketa bat, eta gauza batean behintzat arrazioa zeukan, eta da, hezkuntzak bere horretan bakarrik ez duela euskalduntzen. Bai euskaldundu behar duela eta politikak aplikatu behar direla horretarako, baino gizartearen implikazioari gabe eta bestelako agenten implikazioari gabe, bai hizkuntzan eta bai bestelako elementu batzuetan ezinezkoa da aurrera pauso horiek ematea. Hemen adibidez, nahiz eta D eredua edo D eredu horrek ez luke bermatuko euskalduntzea, ezta? Ba, ikusia, ez duela bermatzen, eta horrek ez du esan nahi atzera egin behar dugu, baizik eta aurrera egin behar dugu, hau da, administrazio publikoak edo alderdi politikoak ere ez dute hartu behar, ez? Apur bat, diskurtso hori bere ardurak bere gainez hartzeko, baizik eta ikusteko, nola eman daitezken aurrera pauso, baina ez bakarrik esparru horretan, baizik eta beste esparru batzuetan, eta gero ikusi beharko da ere, Espainiar estatuko legeak nola geratzen diren, ze hor dakoagu, ez? Imertsio lingustikoaren kontrako erabaki judiziala, esaten duena, uneko 25 bakarrik, uneko 25 uneko 25 bakarrik, uneko 25 gazteraz izan behar dela gutxienez, eta horrek ere ikusi beharko da nola eragiten digun hemen, eta iparraldean lehen esan dudan, Molak legearen ondorioz ere, ikastolen finantzaketa ere auzitan egon daiteke. Eta beste arazo bat agertzen duguna amaitzeko da segregazioa, segregazioen erronka. Horri aurre egin dakioken itunpeko eskolak dauden bitartean? Bai, a ber, karo, segregazioaren gaian eguzen gai importante badala eta erutsi behar zaiduna bete-betean. Baina segregazioak ez da konpontzen bakarrik. Esaten, titulartasun publikoa ezarriko dugu guztiari. Segregazioa dago titulartasun publikoaren barruan ere. Eta segregazio maila ezberdina, orduan, hor behar den itunak izan behar sakona, estrategikoa eta epe luzerakoa. Segregazioarekin amaitu egin behar da, besteak beste, lehen esan dugun motiboaren gatik. Segregazioa ezin da bihurtu arma politiko bat, batak besteari esan dugu zuetzara ni bezain ezkertiarra eta horrelako kontuak. Segregazioa da, eduki nahi dugun gizarte eta nazio motaren justo kontrako norabidean doan komponente bat. Horan, ze neurri hartzen ditugu horri aurre egiteko, modu integral eta modu oso batean, eta horri heldu behar dugu. Titulartasunetik aratago dijoan ez da bai da bada, zalantzari gabe. Eta segregazioarekin ere kontuan hartu, lehen esan duana, ez? Behar direla politika publiko apur bat zentralizatuak ere, eskualdeen arteko desoreka oso nabaria gaude Euskal Herrian kasu honetan segregazioaren aferan. Ez da berdina herri txiki batean, ez? Ikasle migratuek izan dezaketen apur bat ekosistema edo nolabait bere inguruan integratzeko, eta hitz hori ez zait bat ere gustatzen, edo ze gaitasun izan dezaketen nolabait apur bat hiri urbano batean edo metropoli batean atzerriko pertsonak etortzen diren ekosistema horietan integratzeko, baino Jonek esan duen bezala, eztabaida hori ez doa bakarrik publiko-pribatuko dikotomia horretatik, baizik eta haratago doa, eta hezkuntzatik haratago doa, baino hezkuntzak zerbait baldin badauka ere, bada gizartean ematen diren arrakalak gutxitzeko dispositibo badela edo elementu edo tresna badela, eta horren alde ere egin behar dugula. Azken filan hezkuntzan ere reproduzituko dira horrelako arrakalak, baina horiek zuzentzeko ere politikak beharko liratezke.
Bonekin geratzen gara mila esker gurekin egoteagatik, eta zuek gogoratu bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:04 gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Gabon. Thank you.